bandera, moreak, airean. Emakumeen alde gabiltzanak eta geure buruak erdigunia. Geutzako espazio seguru eta azkiak izango dizenak. Autodefentsa feministiaren konplizitate sariak eraikiko dugu. Herri osoa erasoen kontrako jarreran ipintzeko, inplikateko. Lekitxo territorio libre, jaietan askatasunez ibiltzeko. Emakumeon empoderamentuagaz askatasuna gorpuztuko dugu. Autodefentsa feministiaz gure gorputzak eta gure kaliak territorio libre izatea lortuko dugu.